Aurten beroak gogor jo du gurean. Ea jendeak nola egiten dion aurre beroari. Gerizpetan, piztinetan eta hondartzara joaten zen momentuetan, apurtxo bat freskotan egoten edo. Bueno, gaizki, etxian, geizpetan. Nik itxendotena da, lasai hartu eguna, eta, deskantzatu. Etzian egoten baldin manaiz, lasai, eta kalian egoten manaiz, beti keizpia topatzen, eta ur asko eraten. Egon dia hor 2-3 egun nik kanpoan egon naiz eta bera handi xain dau, gero aguantatzeko ondo egon da. Hemen Bergaran, zebez, etxian egon. Playara edo esari moiruten? Ni ez. Kisbetik ezirten, aldan enien, eta baino bat hartu, alba da, eta kitxo, ez da bestik. Etxian zaiten zari egoten edo gehiago playara edo piztina urtaten du? Ondartza aldera, ero freskuo dagoen alde matera, ero pantano bastargera, ero ondartzara, edo baina keizpia badago, bale. Ez da gini ventiladorak asko egiten dauen, ez deko gutrukorik. Saiatzea pasatzen alden moduen eta aliketari hobeto. Hobetuen pasatzen, bai. Etxean itxit pertsena guztiak eta, gustora goten da. Da gero gabealdian urten pixkat eta jazta. Ni fresko goioteko, hankak palangana baten urrotzakin egon, eta orduan lasai eta gero dutxa urrotzakin. Etxean ahonean aiziakin aizia jartzen dute ondo egoteko, eta gero kanpoan ahonean saiatzen naiz piztina, playa, pixkat freskotan egoten. Dana itxi. Dana itxi eta ilunetan euki. Ez eukitzeko euskisa emoten etxe barruan. Etxia etxako berotu geixegi. Egunez atzaldeko ordu bero horietan persiana jitxita euki. Eta goizien fresko itxen da benien, dana zabaldu. Ez dago beste trukorik. Ikusi doaz, irakurri nauen, eta banekien. Aprobetxatzeko aukera auki duzu edo? Bez, ez dut aukerarik. Esan dabe, jubilauetan dago infinitia nola egonta, nola, Probatzeko aukera auki duzu? Ez dut egin, ez dut sentidu ondoara ibili naiz. Badakit tokiak eta informautanare horren buruz. Hori aprobetxatzeko aukera auki duzu edo? Ez, porque ez dute pasatzen olako beroik. Ni nire gauzakin, nik itxendotenakin nahikoa da. Baina kanpoan egon ni Riojan egon naiz eta handa daukogu piztina bat eta han ondo. Baina hemen Bergaran naiz egon. Propaganda aldura etxera, baina etxatatu gau zabalek ikustia bapes. Nitzan pareti pasauko, edo esan egun horretan esan egon gau prebinarik. Ez da gitxe, nuk ez dut ikusi.